Lehenik eta behin jakin behar dugu une honetan ze ari den gertatzen eta orain dela gutxi zer gertatu den. Eta ea aurreko egunetan egin genituen iragarpenak betetzen ari diren edo ez, bide honean gabiltzan edo ez jakiteko. Eta behin hori jakinda, eredu meteorologikoen emaitzak aztertzen ditugu, hau da, mapak, eredu mota ezberdinak. Lantaldean egiten da iragarpena eta urteetan pilatutako esperientzia hartzen da oinarri iragarpena egiteko. Eta ezinbestekoa da iragarpena egin behar dugun eremu hori ondo ezagutzea. Hasierako egoera zein den jakiteko, alde batetik daukagu Eusko Jaurlaritzaren sare hidrometeorologikoa, 10 minutu bidaltzen dizkigute estazioek automatikoki datuak. Temperaturaren datua, haizearen abiadura eta indarra, prezipitazioa. Bestalde batetik, satelite irudiak, zeruaren egoera zein den esaten digu, hodeitza ikusten du, fronteak non dauden kokatuta, radarra, kapilduiko radarra, prezipitazioaren berri ematen digu, tximista detektagailua, eta Meteosat eta irudiek eta radar irudiek laguntzen digute baita epe oso laburreko iragarpenak egiten. Adibidez, ekaitzen jarraipena edo frontea noiz datorren ikus dezakegu. Eta gero, iragarpena egiteko eredu meteorologikoetan oinarritzen gara. Eredu meteorologikoetan, hasierako datu batzuetatik abiatuta, badakigu zein den eguratsa gobernatzen duten ekuazio badakigu zeintzuk diren, horiek zenbakizko metodoak erabiliz emaitza batera iristen da, eta orduan esaten dugu denbora jakin batea eguratsa nola egongo den. Eta hortan hori oinarri hartuta egiten dugu iragarpena. Bai dinamikoa eta bai estatistikoa eredu globalen erresoluzioa hobetu egiten dute. Horregaitik fenomeno lokalak metodo hauek hobetu ikusten dituzte. Dinamikoen kasuan egiten da globaletan bezala zenbakizko metodoak erabiltzen dira iragarpena egiteko, baina eremu txikiagoaren muga baldintza bezala hartzen dira eredu globalen datuak. Estatistikoen kasuan aldagaiak neurtzen dira urte batzuetan eta aldagai horiek algoritmo estatistiko batzuen bidez erlazionatzen dira eredu globalak ematen dituen aldagaiekin. Orduan, eredu globalen aldagaia jakinda, egiten da iragarpena eremu txikiago baterako. Erronkarik nagusiena, geroz eta zehaztasun handiagoa lortzea. Alde batetik, eredu meteorologikoak zenbat eta erresoluzio edo bereizmen handiagoa izan, errazago iragarri ahal izango ditugu fenomenoak eta ezberdintasunak. Ze badakigu Euskal Herria oso eremu txikia dela, baina eguraldia oso ezberdina da leku batzuetatik besteetara. Ez dauka zerikusirik Tuteran egiten duen eguraldia eta Donostian, edo Kanpezun eta Bilbon, edo Araba bezalako eskualde txiki batean ere, Arabako Errioxako eguraldia eta Gasteizkoa ez da berdina. Orduan, zenbat eta bereizmen handiagoa lortu, zehatzagoak izango gara.